Bigarren urtez Europako mugara eramango dute migrazio politiken aurkako salaketa dozenaka lagunek. Joan den ostiraletik Melillarako bidea egiten ari dira hainbat elkarte, Espainiako gobernuaren eta Europako Batasunaren migrazio politikek egoera onartezinak eragin dituztela salatzeko. Euskal Herritik 200 lagun inguru joan dira. Mugak zabalduz izendatu dute egitasmoa eta horren bidez jarraipena ematen ari dira iaz Greziara joan zen karabanari. Melillarako bidea hartu duten elkarteetako ordezkariek eskatu dute errespeta daitezela ihes egin behar duten milioika lagunen eskubideak. Uste baitute lotura zuzena dagoela desplazamenduen arrazoien eta Europako agintarien jokabidearen artean. Joan den ostiralean 8 autobus atera ziren Euskal Herritik, Kataluniatik eta Espainiako hainbat lekutatik. Bihar Melillara heltzea dute helburu eta hilaren 22 arte 11 ekintza eta aldarrikapen egiten segituko dute. Oraingoz atzerritarrentzako zentro itxietatik gertu elkarretaratzeak eta manifestazioak egin, deportazioak egiten dituzten hegazkin konpainiak salatu eta Mediterraneoan hildakoak gogoan hartu dituzte. Irudietan hildakoei tarifako hondartzan egindako omenaldi ekintza ikus dezakezue.